Erdara hutsean egin zenituen bertako eskolapioetan ikasketak, euskara baztertuta zegoen orduan? Bai, euskara ez dut esango era bat, ze txikiak ginela, 5 urterekin gure lehen andereñoak, Isiar Orbeak, Xabiortxo ere erakuste zigun eta euskara erabiltzen zuen, baina gero handik aurrera ja ikasketa guztiak erdera hutsez egin genituen. Eta nik gogoan dudala, kalean beste umeekin eta beti erderaz egiten nuen. Familikoekin egiten nuen euskaraz, baina Tolosako kaletan euskara apenas entzute zen. Hori, jendea harritu egiten da, baina Tolosan, eta ni beti esaten da, bia nik 12 urte nituenean, Tolosako gazten artean, inoiz enuen euskaraz hitz egiterakoan akatsik egiten. Den erderaz egiten duen. Alfabetatu zinenerako euskaraz bizitzeko hautua egina zenuen? Bai. Eta hautua egin nuen udalekuetan, euskal udalekuetan, Abaigarren. Niretzat izan zen mundu berri bat deskubritzea. Hemen erderaz hitz egiten genuen, eskola erderaz genuen, etxean bai euskaraz, baina beste guztia erderaz zen. Eta orduan bat batean, hemen zegoen apaiz euskaltzale batek animatuta gurasoek apuntatu ninduten euskal udalekuetan. Eta Abaigarrera joan izan, eta bat batean, egun guztia hasi eta buka, euskaraz egiten genuen, euskaraz kantatu, gogoratzen nahi Xabier Lete eta Lourdes Iriondo etorri zirela, deskubritu nuen mundu bat, niretzako existitzen zena. Eta esan, Jontxo, ni hau nahi dut niretzako, eta hau nahi dut nire inguruan lantzeko eta barrez. Eta nik uste orduan hartu nuela kontzientzia euskaltzalea, eta gero hasi nintzen alfabetatzen eta barrez. Anekdota bezala kontatuko dizut, nire lehen begiraleak taldean Bilboko bati eta niri esan zigula, zuek biok erderaz hitz egiteko joera daukazu eta mesedez ez ardaldun du taldea. Hortik kontuak atera. Ikasketez eta lanbidez euskararen eremuan ibili izan zara eta bazabiltza baita ere, proiektu anitzetan eta orain azkenekoa esan daiteke dela Euskaraldia eta ja dagoeneko 2. edizioan gaude. Bai, topagunearen bueltan nabil bizitza guztiar, ez? Sortzaileetako bat naiz, gero urte batzuetan, beste kontu batzuetan ibilita eta utzi nuen, baina azkenengo urte hauetan berriro asko hurbildu naiz, eta bai aurreko Euskaraldian eta bai honetan egia zen, bai buru belarri, iruditzen zaidalako dala proiektu esango nuke berritzailea da. Ez dut uste Europa osoan hizkuntza gutxitu, beste hizkuntza gutxiturik dagoenik horrelako dinamika sozial eraldatzailea erraldoia abiatu duena, eta iruditzen zait hemen daukagula sekulako altxorra eta sekulako inbertsioa, bai eraldatze linguistikoari begira, baina baita ere gizartearen aktibazioari begira, are gehiago COVID-19aren garai hauetan. Egun euskaltzaleen topaguneko lehendakaria zara, zein da zure helburu behinena? Helbururik behinena eta hortarako eman nuen baiezkoa, batez ere, da mugimendua zabaltzea eta mugimendua indartzea. Iruditzen zait euskararen bizi berritze prozesua ezinbestekoa duela gizartearen aktibazioa eta horretarako euskaltzaleok eratu egin behar dugula, autoeratu egin behar dugula eta mugimendu sozial indartsua sustatu behar dugula hizkuntzaren bizi berritzea indartzeko. Nola bultzatu helduak euskaraz hitz egitera? Lehen aldia zen nire denboran horrelako galdera bat jasotzen nuena. Ari dira gauzak aldatzen, kamaradak. Azken 40 urte hauetan, 25 urteko ia gazte guztiek euskara ulertzen dutela esan daiteke, baina erabilerarena beste kontu bada, eta hor helduok ere badugu nolabaiteko erantzunkizuna, ezta? Dudarik gabe, zer ikusi hura ikasi esaten dugu euskaraz, eta hor heldu hone erantzukizuna sekulakoa da. Hor badago anekdota polita liburuan aipatzen duena, eta da, Galtzaundiren zuzendaritza batean, gure zuzendaritzakide gazte batek, zer egin behar genuen eta zer erronka genituen zerrenda egiten ere ginean, eta bapatean esan zuen. Nik uste planteatu behar dugula, ea nola lortu genezaken helduek euskara gehiago egitea, ez? Eta zen nion, Jontxo, galdera hau berria da, proposamen hau berria da, eta belaunaldi aldaketa bat ere adierazten du. Askotan, helduok, beti esan izan dugu, zer egin aurrek eta gazteek euskaraz gehiago egin dezaten. Baina ez gara kontuatzen, aurrek eta gazteek gaur egun, helduok eta adinekoek baino euskara gehiago egiten dutela. Gero egia da gazteek ezagutzen maila altuagoa daukatela eta beraz jauzia edo galera handiagoa dela, ez?
baina helduok ere sekulako erantzukizuna daukagu. Bai egiteko eta baita gazte eta aurroiek euskeraz egin dezaten baldintzak sortzeko. Eta uste dut hor, naiz eta helduak erdaldunak izan, erantzukizun handia dagoela enpresetan, elkarteetan, era guztietako zerbitzuetan, jada, ila ezagutzaren eta ulermenaren universalizaziora iritsi den gazte belaunaldi horrek euskaraz egiteko aukerak izan ditzen. Duela hilabete batzuk argitaratu zenuen euskararen bide gurutzetik liburua, eta bertan diozu buruan dugun irudia eta benetakoa ez datozela bat. Zertan aldatu da? Beno, hor autopertzepzioen kontu oso gai polita da. Ez guk nola ikusten dugun gure burua, eta benetan errealitatea zein den. Errealitatea ez da aldatzen, baina pertzepzioa bai. Eta hor badago adibide bat, ea, euskera, munduko hizkuntzen artean ze posiziotan dagoen. Edo zein euskaldunik galdetuta esango dizu, euskara oso txikia da, hizkuntza, hiztun gutxien dituen hizkuntzen artean dago. Eta ez da egia. Euskara munduan hiztun gehien dituzten hizkuntzen 10% horretan dago, baina hori esan eta jendeak ez da posible. Beti entzun dugulako txikiak garela, gure hizkuntzak ez duela balio eta bar. Ez hori oso barneratuta daukagu. Eta ez gara konturatzen gure posizioa munduko hizkuntzen artean ez dela hori. Edo galdetu ezkero edo zeine, zenbat jendek ulertzen du euskara zure herrian? Begira, hori ikusten ari direnek egin dezakete ariketa hori. Hartu horri txuri bat eta idatziz. Zure uste, zure udalerrian zenbat jendek daki euskaraz, edo zenbat jendek ulertzen du. Eta gero jun, estadistiketara eta begiratu. Gehienek sorpresa hartuko dute. Zein da euskararen lekua mundu globalizatu honetan? Azkenean, guk zer leku ematen diogun hori izango da, lortuko dugun lekua. Zen izan beharko litzateke, nire ustez izan beharko litzateke, leku normal bat, non euskaldunok euskaraz bizi ahal izango ginateken eroso eta arazorik gabe, ez? Baina hori lortu egin behar da. Horrek eskatzen du atxikimendu soziala handia, eskatzen du implikazio politiko handia, eskatzen ditu baliabideak eta bar. Eta esango nuke guk momentu honetan badugula posizio kualitatibo bat. Batez ere beste hizkuntza gutxituen aurrean. Munduko hizkuntza gutxituen artean euskara izango da biziberritze prozesu indartsu xamarra bizitzen ari den hizkuntza gutxietako bat. Eta munduko hizkuntza asko eta asko guri begira daude. Eta nik uste hor badugula erantzukizun polit bat. Eta euskararen biziberritze prozesuan aurrera egin behar dugu, ez bakarrik guretzat ona izango delako, baizik eta munduko beste hizkuntza gutxituentzat ere erreferentzia eta motivazioa izango delako. Liburuaren aurkezpenean zenion, orain ohikoak iruditzen zaizkigun gauza batzuk ezinezkoak zirela duela 5 urte. Zeintzuk dira horiek? Bi argazki jarriko nituzke eta ikusle askok gogoan izango dituzte, ez? Bata da, duela 2 korrika, Santiago Zubian, Irunen, euskalgintzako eta Euskal Herriko erakunde desberdinetako ordezkariek kilometro bat elkarrekin egin zuten, elkarri eskua eman da. Eta argazkiarek fase berri baten gogoa islatu zuen. Elkarlanaren fasea eta hizkuntza sustatzeko eta aurrera eramateko fase berri baten irudi izan zuen. Euskaraldiak ere ekarri du desberdintasun hori, ez? Azken batean, orain normala iruditzen zaigu, iparraldeko, Nafarroako eta elkarte autonomoko agintariak euskalgintzako eta eragile sozialekin batera azaltzea argazkietan eta elkarlanean proiektu bat aurrera eramateko. Hori orain dela 6-7 urte ezinezkoa zen. Arrazoi politikoengatik eta sozialengatik. Hori aldatu da. Horrek esan nahi du, baldintza hobeak ditugula biziberritze prozesua bultzatzeko. Eta horrek esan nahi du, orain ditugun baldintzak agian, hemendik 5-10 urtera ez direla egongo eta beraz aprobetxatu egin behar dugula momentua. Liburuan planteatzen duzu euskalkiek alde batera utzi behar direla eta hizkerez hitz egin behar dugula. Zer esan nahi duzu horrekin? Bueno, euskalkiak alde batera baino, euskalki kontzeptua utziko nuke. Uste dut, euskalki kontzeptuak eramaten gaituela Bonaparteren mapara. Eta hori da, 19. mendeko egoera soziolinguistikoa. 21. mendean, euskaldunak ditugu Euskal Herri osoan.
Eta ulermenetik behiratzen bali badugu, portzentajeak oso altuak dira, Oiondik Baionara eta Muskizetik Izabara. Nik adibidea jartzen dut eta oso politia hori telebistarekin lotuta. Niretzat mugarri bat izan zen Herri Txiki Infernuondi Oionen grabatzia. Orain dela gutxi Andosilan ere egon dira. Oionen eta Andosila euskaraz hitz egiten da. Zer hitz egiten da? Oionen Oiongo euskara eta Andosilan Andosilako euskara. Tolosan Tolosako euskara hitz egiten den bezala. Euskalkiei buruz hitz egiten jarraitzen baldin badugu, jarraitzen dugu bi motatako euskaldunak bereizten. Tokigean tokiko hizkerez hitz egiten baldin badugu, tokiko hizkerak denak dira. Sestaokoa, Urdinarbekoa edo Tafailakoa. Eta hori utzi zaitor, joan behar dugula denak parekatzera, denen balioa aitortzera, eta euskaldun guztion autoestimu linguistikoa handitzera, nungoa garen erreparatu gabe. Hizkuntzaren erabilera sustatzeko nola eragiten dio zuzentzeko dugun joera horrek? Nik uste orokorrean oso kaltegarria dela. Boligrafo gorriak erabili behar dira eta zuzendu egin behar da, baina jakin behar da noiz, nori eta zen momentutan. Ze bestela gehiagizko zuzenketak edo desgaraiko zuzenketak eragin dezake ikasten ari den horrengan edo hiztunarengan batetik antipatia bat, inseguritate sensazio bat eta azken batean batzuetan desertatzera ere eraman dezake. Nik uste joera hiperzuzentzailea izan dugula, eta bera, esango dizut behin Muskizako ama batek euskara ikasten ari zanaekan, eta behin etorri zitzen, eta erderaz esan zian, esan zian, Kike, ze gertatzen da euskararekin? Ze, hasten zara euskara zitzeiten, eta mundu guztiak zuzendu egiten dizu, eta denek diferente. Uste dut hor, erlajatu egin behar dugula. Eta nola lortuko dugu erlajatzea? Nik uste zuzendu beharrekoak zeintzu diren ikusi, eta nik uste denok dakigula, kartel ofizial bat atera behar bani bada, horrek zuzen joan behar duela. Eta oso bestelako bat da, goizeko ordu bietan euskara hitz egiten saiatzen ari den ikasle bati esatea, oi ez tezu ondo egin, oi ez tezu ondo esan. Lasaitu ari da, zuzenduko dio, zuzendu beharrekoak, baina hortan lagundu. Eta gero zuzenketatik zuzenketara ere alde handia da. Gaizki egin duzu, hau gaizki dago. Horrek hiztuna eta inseguria sortzen du eta askotan atzera egitera bultzatzen du. Uste dut hor empatikoagoak izan behar dugula, bai euskara ikasten ari direnekin, edo euskara erabiltzen saiatzen ari direnekin. Zer egin beharko luke EITBek euskarak aurrera egiteko? Nik EITBren kasuan eta idatzita dukat, eta gainera proposatuta bere momentuan EITBren eraberritzea aztertzen ari zen parlamentuko ponentzian, labur esan da, esango nuke, euskerazko kateak indartu behar direla, eta erderazko kateak elebiduntzen hasi beharra dagoela. Euskerazko kateetan programazioa osatu egin behar dela, eta zenbait alor euskera hutsez egin beharrean gaudela jada, baliabideak ere mugatuak direlako. Eta bat esate baterako serien kontua da. EITBren kasuan seriak euskaraz eta erderaz egin izan dira, nik uste gaur egun ditugun baliabideekin, seriak egiteko aukera mugatuak ditugula eta horiek egin behar direla euskaraz, eta gero azpititulatu edo bikoiztu. Eta nik uste funtsezkoa dela EITB bateko programazio osatu bat eta indartsu bat, eta hori izatea EITBren ardatza eta batez ere, seguruke, helburu nagusiena.